Horrela sentitzen da euskara ikasle bat kurtso amaieran. Hilabete luzeetako estresak eragin zuzena du bere osasun psikologikoan. Burua nahaspilatuta du. Aluzinazioak eta psikosiak ohikoak dira. Pertsona benetan arriskutsua bihurtzen da ekainaldera. Irakasle madarikatu horrek, ikusiko du kalean. Nazkatuta nauka. Nori nork. Nazkatuta nago perfil hostia hoiekin. Zuzentasuna gora, koherentzia bera. Talau idazlan astean. Sinonimoak, berridazketak, ortografia, puntuazioa. Hori ez da horrela ahoskatzen. Kontu zergatiboarekin. Ekintza komunikatiboa. Plan orokorra. Baliabide estilistikoak. Lokailuak. Katafora eta anaforak. Baina ze uste du horrek? Eta gainera penkatu egin dit. Kalean topatzen baduzu, ez molestatu, arriskutsua da.